Kaixo, kaixo, nere super txiki eta super familia zer modu zaudete Itzialde Zabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Hementxe daukazuten nere hamsterraren kaiola, bai? Hola, lehenengo bistan, kriston kaiola ederra dirudi, bere ondartxoan txiribueltak emateko, bi tobogan eder, janari goxoa, rueda ariketa egiteko, gimnasioan bezala, baina ze pasatzen da? Oso erosoa dirudien arren, direla gure sinismen mugatuak bezala, hau da. Hamsterrak kriston etxea dauka, baina ze pasatzen da? Gure burua egiten dugunen sinismen mugatu horietaz haratago jun eta deskubritu atetxo bat irekitzen dugula, bai, eta ihes egiten du. Eta sala eder honetaz disfrutatzen ari da orain hamsterra. Eta hori da gertatuko zaizuna zure sinismen mugatu horiek askatzen ditugunean. Apuntatzen zea